Fifi Jan Aslan turkiarra eta Paul Santillan frantsesarena, zuzendari berriak zailekoa, eta Rowles, Masahiko Sato, Jutaro Seki eta Kentaro Iraserena, hau ere zuzendari berriakkoa. Butakako ikuspuntutik, Uxue Arteluzen kritika. Fifik kontatzen digu Sofiren historia. Sofi bizida etxe batean nahiko kaotikoa dana, bere amarekin, aita ordearekin, eta gero hor aurra asko daude. Gehienak bere anai arrebak dira. Badauka aizpazarrago bat aur txiki bat duena, gero bi aur gazteagoak alde bat ditu estela bi hurrik egiten ibiltzen dianak, eta badago ere beste aizpa bat gutxi azaltzen dana etxe horretatikan, eta mutil bat ez daukadana oso argi anaia dan, aizpazarrenaren bikotea dan. Baina kaos horretan bizi da Fifi. Ardura gehiena, etxe horren ardura gehiena daukana bera da. Egun batean aurkituko da bere haurtzaroko lagun batekin, beste egoera guztiz ezberdin batean bizi den etxe handi bat duena, eta esango dio oporretan jungo dela hilabetez. Eta Fifik ikusiko du aukera bat, ba bere etxe eromena dan etxe horretatik alde egiteko. Beraz, lapurtuko dizkio giltzak, eta hilabete horretan zehar, ba, etxe horretara jungo da. Kontua da, haurtzaroko lagun horren anaia azalduko dela, oporretan juntuko asmorik ez duena, eta bien artean sortuko da harreman bat, ba, biak daude zerbaitengandik iesi, Fifi bere etxeko eromen hortatikan, eta mutila Estefan bere bizitzan dauzkan galdera guztietatik iresi dabil. Eta sortuko dute harreman bat oso intimoa, poliki jungo dena garatzen, eta neri gehien bat gustatu zaidana da, ze ondo dauden lotuta estenak eta ze ritmo egokia daukan historia hori kontatzeko, eta zein erresa den ez kontuan hartzea zuzendaritza ondo dagoen, muntaia ondo dagoen, argazki zuzendariak zein plan erabili dituen, eretzako behintzat izan da arna sartzeko pelikula bat. Je ferai bien un truc, en fait. Comme quoi? Je sais pas. T'as qu'à décider. Eta Rowles, japoniarra. Hemen kontatzen duena da gizon baten istorioa, gizon hau izango da pelikuletako extra bezala lanean dabilena. Lan horrek dirurik ematen ez dionez, baita ere teleferiko batean lan egiten du. Kontua da, zuzendariek egin dutena da nolabait ikuslea nahastu, errealitatea bere bizitza erreala den estenekin eta fikzioa diren estenekin. Ez ikusiko dugu nola dijoan pertsonaia batetik bestera aldatzen, batzuetan ez dakigu bere bizitza dan, pertsonaiaren bizitza dan, eta gainera extra izate horrek oso minutu gutxiko parte hartze bat dauka pelikula bakoitzean, ez? Zarun nola jongo den saltatzen pertsonaia batetik bestera ikusiko dugu. Oso abia puntu interesgarria irutzen zait kontatzeko nola gizon horrek bere realitatetekan alde egin nahi duen, eta erabiltzen dituen pertsonaia hauek ba, beste bizitza batzuk bizitzeko. Kontua da, badagoela momentu bat bere bizitzara bidaiatzen duguna eta pixka bat bere iragana ikusiko duguna. Eta iruditu zait, zati hori bai dagoela nahiko azaletik kontatua eta soltatzen dizute bomba bat bere iraganari buruz, baina gero ez dute landu. Orduan iruditu zait, oso ondo eraikia dagoela abia puntua eta sortzen duten jolas hori realitate eta fikzioaren artean oso eraginkorra dela, baina baita ere dauka zati hori ez dakidaren beste pelikula batean lantzekoa edo pelikula honetan sakonago landu behar zena eta ez gainetik aipatu horrela alde batera utzita.